Hauteskunde kanpaina azken txanpan da, baina lasai lagunak, hau, hasi besterik ez da eta egin. Urte luzez euren burua nolabait makilatu arren, izan ere, eskuindarra dena, eskuindarra da, baten bat orain jabetu omen da. No me gusta no haber visto antes que el Partido Popular sigue fiel a los ideales de Santiago Abascal. Rafaela Romero Alderdi Sozialistako buruzagiak berak ere aitortu du, akaso gehiegi homologatu dela eskuin frankista? Baina izue, gezurraren gezur, Gernika bombardatu zutela ere, ukatu bazuten, nola ez dute orain ukatuko, edo zer gauza. Historiak baina bakoitza bere tokian jartzen omen du, eta memoria demokratikoak bere balioa du. Mende bat bete da, Doroteo Arango Arambula edota Pantxo Bila traizioz erail zutela, baina arrastoa ez da ez inondik inora desegin. Badakizue gainera Pantxo Bila izan zela aurrena ospitalea antolatzen, bere armadarentzat eta trenean gelditu gabe? Bitxikeria historikoak aparte, mendeurren hau aitzakia gisa baliatuta, izue, musikak historian barrena bidaiatzeko azenolako aukerak ematen dizkigun, ezta? Giza eskubideak kinka larrian dauden zein klima larrialdian bizi garen garaiotan, aizue, historiako kapituluak behar bezala ikasteak zer nolako garrantzia duen. Somos más americanos, somos más americanos, el hijo me anglosajón. Umore aziduan maisua dela beste behin ere frogatu digu, naiz eta asteburua erraza ez duen izan, Ane Lindane, kolpez kolpeko analista eta lankide Maiteak. ¿Quién fuera, tío, para poder hacer humor punky, politizado y sexualizado sin tener que aguantar un montón de gilipolleces en redes sociales por parte de gente que en realidad es una reprimida, pero que utiliza el feminismo y la lucha de los presos para intentar que las mujeres no hagamos humor político, no hagamos humor sexualizado y que básicamente nos estemos calladitas? Pues ¿sabéis qué? ¡Os jodéis! No vais a poder evitar que siga haciendo los chistes que hago. Que no vais a poder evitar que me despotorre de absolutamente todo. Y sobre todo, no vais a poder evitar que le haya puesto a mi dildo Xavier García. Guazen Xabitxu, guazen nobera. Musutxu bat. Ane Lindane entzun berri duzue, aizue, lehendakariz muerto soinu banda bezala baliatu du besteak beste esateko, badakizuek ete foie txapote, idatzi zuela sare sozialetan eta horren ondotik izugarrizko olatua esan genezake, etorri zaiola. Erresaka pasadu asteburuan eta gaur azken orduotan irakurritakoari buruz galdetu nahi dugu. Izan ere, asteburuan irakurri dizugu Ane, Twitterretik bazindua zela edota behintzat aukera hori planteatzen ari zinela. Eta atzoko egunez berriz, nolabait ere, erresaka horri buelta eman eta irakurri dizugunez, izorra zaitezte eta hemen seiko dut, hemen zaude gaur noski, zer de Montre pasada, Ane? Hori oso galdera ona da, bueno, que me folle txapote izan zen nik esan nuena, bueno, oso pertsona erakargarria zela esaten nuelako, fasistek erabiltzen ari diren lelo horri buelta emon nion, eta, bueno, kriston errepresio sexuala jaso izan nuen fasista espainolisten partetik, noski hori espero nuen, eta hori nire asmoetako bat zen, ez? Haiek molestatzea, baina ere bai, errepresio sexual hori jaso izan dut
Inguru militante eta ezkerretako eta inguru feministetako pertsonen partetik, ez? Eta oso astoragarria iruditu zait, bai feminismoa, bai presoen borroka, bai eta beste kontzeptu batzuk erabili izana, niri errepresio sexuala eragiteko, ez? Emakume hori errepresio sexuala eragiteko. Azken finean nire esaldia zen hitz joko bat, sexua erabiltzen nuen tartean, nire sexualitatea adierazten nuen, baina hori emakume baten beti da oso gauza zentsurablea. Eta nik uste nuen, ja gure inguruan, ezkerretako inguruetan eta inguru militanteetan kode horiek guztiz gainituta genituela, baina ez, badirudi oraindik ere halako inguruetan, kode horiek oraindik ere erabiltzen ditugula, eta hori benetan askotan, oso gogorra da ikustea, ez? Eta ikusi izan nuen, batean, zaudela pertsona batzuk eta erabiltzen zituztela esaldi eta kode batzuk iruditzen zitezkianak, oso inguru ez dakit nolabait deseroso eta arriskutsua sortzen zutela erosoak izan beharko liratekeen toki horietan, ez? Eta hori zela eta, esan nuen, ezin dut zarata honekin eta utziko dut behintzat bolada batez eta guztiz ustea pentsatu nuen. Baina, orduan konturatu nintzen, benetan, berriro ere argi neukan hasieratik, ez? Baina topatu nuen hori ondo adierazteko modua. Osea, azken finean emakumeok debekatuta daukagu umore sexualizatua, umore politizatua eta guztiz txuria eta infantilizatua ez den umorea egitea debekatuta daukagu, baina gizonek askatasun handia daukate gauza guzti horiek egiteko. Eta horregatik esan duen, Lehendakariz Muertos badauka abesti bat, gai bera jorratzen dutenak, baina gainera askoz ere modu basatiagoan, ez? Eta inoiz inork ez die zebez esan, behintzat niri esaten ari dizkiaten gauza guzti hauek, haiei ez dizkiete sekula ere esan, eta ez dizkiete esan, haiek gizonak direlako, eta askatasun hori daukatelako. Beraz, esan nuen, doazela popatik hartzen. Abestuko dut abesti hau, aterako dut Lehendakariz Muertosen abesti hau, eta modu honetan argi erakutsiko dut haiei ez dietela ezebez esaten, ez feminismoaren ez dakitzegatik, ez presoen borrokaren ez dakitzegatik, baizik eta matxista hutsak direlako, eta gizonek askatasuna daukate. Emakumeok ere nahi dugun umore mota egiteko askatasuna aldarrikatzen dugu, eta sentitzen dut, os jodeiz, nahi dudan umorea egiten jarraituko dut. Ikusten duzue, Ane Lindanek argi duela, gaur behintzat argi du, asteburuan zalantzak izan ditu, edo nola ere, aipatuko dugu, Lehendakariz Muertos aipatu duzunari horretatik, hit ezagun bat izan zuten, eta deja alguna diskoteka, esate baterako, horrekin oso ezagunak egin ziren, beraz, humoraren erabilerak non ote du marra gorria, baldin badu. Bakoitzari, erabatera edo bestera ezartzen zaion marra gorri bat dela, nolabait ondorio estatu dezakegu, behintzat iritzi hori duzu, edo nola ere, aipatuko dugu Twitter bezalako sare sozial bat ez dela izaten gizartearen isla, baina gizartean bizi den krispazio egoera hori islatzen duela bai, ezta? Beraz, nolabait hau ezin duzu egin, hau gaizki dago irendu, edota marra gorri horiek kasu honetan, umore egoile bati edozein modutan zuzentzeko horiek bai pasa direla, ezta? Pixka bat hori ulertu dizugu. Hau da, zuk umore azidotik interpelatu egin duzu, egunotan hauteskunde kanpainan ultraeskuina sustatzen ari den kanpaina bat, besteak beste biktimek ere eskatu dietena bertan bera uzteko eta ez duten nahi izan. Ikusi ditugu eskuineko aberatsak eskontzetan, hori bera, lelo hori bera baliatuta, ikusi dugu nola banalizatu den hainbat personaren sufrimendua, eta kontestu horretan egindako irakurketa edota plus bat izan zen, ez? Asmatutako plus hori, polemika bintzat, eragin duzulako. Akaso, umore azidotik aritzeak duen peajea izan da, asteburu honetakoa, Ane? Bai, behar bada bai, hemen hainbat gauza batzen dira, ez? Batetik umoretik gauzak egiten dituzunean zentsuragarriagoak omen dira, ez? Nereitak askotan gotatzen du txiste bat, lo de, es usted un imbécil, eso que lo dice, en serio o en broma? Lo digo en serio. Ah, bueno, porque las bromitas no las aguanto. Ez? Eta hori askotan gertatzen da, ez? Txantxetan gauzak ezin dituz esan, baina serio bai.
Noski baiet. Hori batetik, ez, eta gero bestetik, emakumea naiz, lengoaia sexualizatua erabiltzen duen emakumea, umore azidoa egiten duen emakumea, eta, ez dakit molde asko apurtzen ditut, nahi eta ez, baina, horrela ataratzen zairalako. Eta oraindik ere pertsona askori, hori iruditzen zaie nahiko zentsurablea den gauza bat, ez? Eta, eskuinetako jendearengan hori ikustea, baina, ezkerreko jendearengan, eta jende feministarengan eta gauza horiek oraindik ere ikustea oso gogorra da, oso gogorra. Etxaia askotan etxean bertan baitaukagolako. Moral katoliko, apostoliko, erromatar hori geneetan kulturalki badugula, hori ahazte ezina da, eta akaso hau ere beste adibide bat izan da. Ziur baina, baina gehiago hori zerpentsatu emango ziola, eta akaso halako provokazio eta tensio unek ere ziur arrasto ona utziko dutela, ala espero dezagun. Arrasto ona edonola ere, eskuina, ultraeskuina, eskuin muturra, zenolako saltxa berezia dagoen. Egunotan ikusi dugu, boxeko hautagaiak badalonan ere, publikoaren alboan ziren, independentista batengana, nola joan zaien, oldartu, esan nahi dut, eskuetara iristeko goa dutela, dirudi baten batzuen kasuan, ez dakit lortuko duten, ultraeskuinaren fenomeno hau, ze puntutan ikusten duzuan, ze giro antzematen duzu? Zalantzarik gabe, hauteskunde hauetan mundu guztia dabil guztiz txoratuta, orokorrean, ikusten dugu. Nik adibidez, normalean, pasean egunan kontratu nintzen, kaletik nenbilela, gainera indautxu partetik, nahiko Bilboko nahiko zona pijo batetik, hortik ari nintzen ibiltzen, eta entzuten nituen, elkarrizketak neska pijilen artean eta hauteskundei buruz ari zirela hitz egiten, eta iruditu zitzaidan oso deigarria, ez? Ari ziren hitz egiten eskuin muturrari buruz, ari ziren hitz egiten hauteskundei buruz orokorrean, eta oso modu sutsuan behar bada haien artean, eta esan nuen, nik uste dut normalean oso politizatuta ez dauden pertsona hauek, orain ari dira honi buruz hitz egiten eta hau zerbaiten seinale da, eta da horren seinale precisamente, ez? Nik uste dut historia guztian, edo demokraziaren historia guztian ez dela sekula ere hauteskunde kanpaina bat egon hau bezalakoa, hau zirko bat bihurtu da batean, kete-bote txapote toki guztietatik entzuten gabiltza, pankarta bat jarri izan dute eta guzti uste dute Santanderreko udaletxean edo behintzat eraikin ofizial batean, batean dana zirku bat bilakatu da eta oso zirku biolento bat gainera bilakatu da, ikusi izan genuen ere bai Sánchez eta Feijóoren arteko debate horretan, ez debate bat izan ez izerrez, mundu guztiak trastoak burura botatzen besteari, nik uste dut ez dugula sekula bizi izan hau bezalako hauteskunde kanpaina bat, eta ez dakit, zerbaiten seinale da, ez dakit eskuin muturrak ere bai bere kanpaina honetan oinarritu behar baduen ez duelako beste gauzarik, claro. Azkenean Feijóo zer dauka, narkotrafikante bat bote batean, besteek zer daukate bandera gehi guztiak kenduko dituztela, ez daukate behar bada besterik, eta haien estrategia bakarra da zarata egitea eta pailazparen egitea behar bada. Akaso uztailaren 18 gaur izanik, askok ez dute jakingo. Normalki, institutuan bigarren hezkuntzan ez delako tarterik izaten frankismoari buruz historian klaseetan tarterik eskaintzeko. Gaur uztailaren 18 izan da, nahiko simbolikoa izango da, hauteskunde eguna igande honetan. Akaso, 36an bizitzen giroaren antzekotasun batzuk izan ditzakegu, Feijóo bera, aipatu duzu, Sánchezekin aurrez aurreko horretan zein oldarkor, aldiz Silvi Intxaurrondo kazetariaren aurrean xake mate bat egin zion, kazetari madrildarrak, eta erakustaldia eman, besteak beste, kazetaritza zer den. Hautagai bat gezurretan ari den une horretan, zuzenean, esaten ari den hori, galdetu eta birgaldetu, ze Feijóoren xake mate hau bikoitza izan da? Bai, eske hala da, azken finean ikusi izan dugu
Jo, eta, bueno, alako pertsonaiei nahi dutena esaten uzten diezunean, nahi dutena esaten dutela. Eta nahi dutena da gezurrak esatea. Eta ez bazei mozten, esaten jarraituko dute. Eta hori da egin behar dena, haiekin moztu. Eta birgaldetu, eta haien gezurrak haien aurpegian berrirore jarri. Eta hori izan da aurreko debateetan ikusi ez duguna, eta beste askotan ikusi ez duguna. Ba, bueno, kazetariek ez dutela askotan bere lana egiten. Eta haien lana egiten dutenean konturatzen zara, zeinen garrantzitsua den kazetariek haien lana ondo egitearena, ez? Eta hor argi eta garbi ikusi izan dugu, oie parkatu, zertatzen da honekin. Ez, erantzun honi. Ordea aurrekoan, bueno, ikusi genuen nola usten zioten, nahi zuten guztia esaten, eta, bueno, azkenean gu ere izaten gara, fasismoari ez baldin badiogu aurre egiten, bai hitzekin, bai ekintzekin, haiek aurrera egingo dute. Ze askotan esaten dute, ez? Fasismoak ez, hori da haiek nahi dutena, haiek krespazioa sortu nahi dute, haien burua biktimizatu nahi dute, ez, ze hostia, haiek nahi dutena da gezurrak esan, eta askatasunez eta lasaitasunez kaletik ibiltzea eta nahi dutena egin eta nahi dutena esan. Ba ez, aurre egin behar diegu, kazetari lanaren bitartez aurre egin behar diete, eta gainontzekook ditugun erraminta guztiak erabiliz aurre egin behar diogu fasismoari, eta hori oso garrantzitsua da. Kazetaritza lana krisian dagoela, esan genezake akaso, garai digitalotan. Teletipo baten arira izan da eztabaida hori, Silvia Intxaurrondo kazetariarekin, edonolare adimen artifizialaren garaiak badira hauek, bideo-jokoetako personai gisa ere ikusi ditugu hautagaiak, azernolako kanpaina berezia, datorren garai berezi, ez dakit, digitala bai, baina adimen artifizialaren garaian akaso ez gaitu katapultatu dagoeneko kanpaina giro honetan bizitzeak? Bueno, nik uste dut, ez dakite, oraindik ez daukat oso analisi argia inteligentzia artifizialei buruz, egia esan. Iruditzen zait fenomeno guztiz berri bat, beldurra diot, baina ez dakit beldurra badiodan berria delako, ala benetan atzetik zehozer handiagoa egon daitekelako. Hala eta guztiz ere nik uste dut kanpaina honetan, eta ja bizitzen ari garen garai hauetan, gertatzen ari dela, sareetan ibiltzen garen humoregile edozeinei eskatzen zaiela kriston koherentzia eta kriston zuzentasun politikoa, eta ordea politikari eta kazetariei ez. Eta nik uste dut hori dela behar bada garrantzitsuena momentu honetan. Guztiz buelta emon izan diogula guzti honi. Humoregile bati, pailazo bati, eskatzen diozula koherentzia, zuzentasun politikoa ez, marra gorriak etzazu sekulare zeharkatu, eta ordea kazetari batek egin dezake eta esan dezake nahi duena, politikari batek baita ere, eta hori da behar badan ikuste dut momentu honetan bizitzen ari garen gauzarik arriskutsuena. Ez dakit zer gertatuko den adimen artifizialekin, baina momentu honetan nahikoa eta sobera daukagu gure adimen propioarekin eragiten dugun kaltearekin. Hauteskundeekin, azken bitxikeria bat. Taylor Swiften disko berriaren berri izan dugu gainera. Gaur bertan, ezagizu zaletu hautezaren, deigarria egin zaigu baina Sánchez jauna, halako youtuber batzuekin, maiaren bueltan, pizza bat jaten, eta Taylor Swift zein gogoko duen adieraziz, edo aitortuz, edo jakinaraziz, publiko eginez. Nola harrapatzen zaituzte halako kontuek? Esan dakoa, ez? Politikariek influencer lana egiten eta influencerrak politikarien lana egin behar dute. Osea, dana guztiz hankaz gora dago. Nik egia esan Taylor Swift dut gehiagik jarraitzen, osea, abeslari bat da, uste dut ondo abesten duela, ez dakit gehiagi horri buruz. Baina zalantzarik gabe, nik uste dut momentu honetan bizitzen ari garen gauzarik bitxiena da, hori, ez, inbirikazio guzti horiek, sare sozialak politikarekin nahasten direla, politikariak sare sozialetan dabiltzala, erdi influencerrak direla, erdi influencer izan behar direla, eta dana nahiko nahasia, ez ditugula gauza hauek banantzen eta banatzen, eta oso nahasia da dena, bai guretzat, kanpotik bizi dugunontzat, baita nik uste dut haientzat ere. Eta askotan gauza bitxi hauek bizitzen ditugu, ez? Haiek ez dakite behar bada oso ondo sareetan moldatzen eta gauza raro hauek egiten dituzte, comiendo pizza, Taylor Swift.
Eta gero, saretan gabiltzanok, batean ikusten du gure burua hemen gauzak azaldu beharrean, ez dakit zer eta ez dakit, super nahasi. Oso nekatuta nago. Akaso umore politiko azidoa egitera usartzeagatik. Jaso duzu egunotan egurra, baina gure gomendioa, take it easy eta urratsez urrats. Ikusten zaitugu, ezker paretan bazaudela, Karmelo ikastola zeneko, Karmela gune autogestionatuan zabiltza oker ez bagabiltza, Santutxu auzoan, Bilbo handian. Bilboko aste nagusia usointzen ote da, honezkero, Sanferminak aski ezagunak dira, baina orain Euskal Herriko bigarren metropolia edo, ez dakit hor beti Iruña eta Bilboren arteko norgehiagoka hori, baina Euskal Herriko metropoliaren jai nagusia gertu da, edo gertakizunetan honezkero hasiak zarete, hala? Ez dakit, badukazun zerbait erakusteri? Nik tomatzen dut kalimotxo usaina eta txisa usaina ere bai, eta bai, ondo esan duzun bezala, hemen Karmela gaztetxean nago, gaude, hause da frontoi ikaragarria daukagu hemen, eta hause da gaztetxea, jolastokia, guzti hori da gaztetxea, hor daude gela guztiak, eta guzti hau, gaztetxe moduan erabiltzen dugu, eta hemen txegabiz, Kramba kideok, Kramba konpartxako kideok, panelak pintatzen. Opai! Hemen txegabiz, panelak pintatzen, eta hau izango da, hau izango da, Kramba txosnako dekorazioa, hortxe ikusten dezakegu apurtxu bat, baina oraindik ere, beraz, onzain. Oso ongi, aizue, lanean utziko zaituztegu, egin dezakegu honena. Oso ondo. Eskerrak eman, beste behin ere geurean izateagatik, eta segiko dugu harmanetan. Ani Lindane, beste behin ere, plazerra izan da. Musutxu bat. Oso ongi bat. Greziako irudiak dituzu hauek ez da ez gutxiagorako, kezkatzeko nahikoa arrazoi baitugu, tenperaturek nola egin duten gora ipar hemisferioan. Orain arte, halako gauzak ikustera ez gauden ohituta, basuteak biderkatzen ari dira, baita Euskal Herrian ere. Egoera honetan, zentral nuklearren gaia aste honetan ere izpide, The 3 Mile Island nuclear power plant, which is located on an island in the Susquehanna River. Little knowledge of what goes on in a nuclear plant and couldn't care less until something goes wrong. Please stay indoors with your windows closed. Eta albiste esan genezake onak esperotakoak. Milaka urte batzuk besterik ez dira beharko, Garoñako zentral nuklearraren arrastoak erabat desagertzeko izan ere, zigilatuko dute azkenik. 100 lagunek lan egingo dute horretan, baina hilerri nuklearra izango da Euskal Herriaren muga-mugan urtetan martxan izan den zentral nuklearra. Bai, Txernobil bezalaxe. Ia 4 hamarkada igaro dira. 39 urte zehatzago esan da, Fermin Muguruzak, bere Twitter kontuan gaur gogora ekarri digun bezalaxe. Aizue,
garai nahiko berezitsuak dira hauek eta duela 4 hamarkada bizi zen giro hartatik ez gabiltza hain urrun. Kortatu sortu zenetik beraz 4 hamarkada, zenbat bizipen, zenbat belaunaldi eta zenbat gauza berriz ere errepikatzen ari direnak. 89 irudiak dira seidan ikusiko dituzuenak, Oñatiko gaztetxean. Here drinking it down, slow sharing it with you all, letting my sound go from day by day, round when darkest night. I keep my status as an infinite light, letting them all forget just for a short round. Ziur bat baina gehiagok ez duzuela ezagutuko, Lapurdin Biarritzko skate parkean azken hamarkada pasatxoan ospatzen den festival honen berri. Festi lasai du izena eta talde eta jende ugari igaro da urte guztiotan bertatik. Aizue, gaur nahiko amerikano etorri gara. Amerikanuak izan garela ez ahaztu euskaldunak eta Mexikotik akaso aski ezaguna izango zaio, pantailaz bestaldeko zaharren bat edo besteri, neri kasu, segidan entzungo duzuen deinua, 3 delinquents izango delako besteak beste, abuztuan, Biarritzen. ¿Qué ondas, muchacho? Ahí vienes, te miro. Si me traes bronca, me loco de a tiro. Me paro, te tumbo, no es tu rumbo. Y con el lingo tal vez te confundo. It's the attack with the 5'10", the black skin once again with the cocktail pen. As I emerge from the depths of the realm, my son, I got the black gap, that track, hope to run. Otra vez, ya lo ves, in the crew somos tres. One black skin on the squad, you don't test. Hitting hard like an Aztec, swift like a Zulu. That's what it's like with the pump shot through you. My mannerism miles till the punks get piled. My #1 assassin flips the mad funk styles. Me, I play the back row, but I'm delinquente. This is how I kick it when I'm speaking to the gente. Alaxe, doinuokin agur esateko tenoreare heldu zaigu, baina badakizue 24 orduz nahi eran izango duzuela, kolpez kolpe, Antenatikat, albistegi zerbitzu azidoa, baina fidagarria horixe noski baietz, eta nola esan bihotzez beste behin ere, eskerrik asko, hor bestaldean izategatik. Gau pasa. Here drinking it down, slow sharing it with you all, letting my sound go from day by day, round when darkest night. I keep my status as an infinite light, letting them all forget just for a short round.